Erosketa publiko berdearen helburua da, orain arte beti, erosketa eta kontratazio guztietan, beti irizpide tekniko hartzen dira kontuan bakarrik, ez? Eta honen helburua da, irizpide hauez gain, ingurumen irizpideak ere kontutan hartzea. Erosketa eta kontratazio publiko berdea ez da hartu behar justu erosterako garaian, ez? Baizik eta ziklo oso bat da, eta pentsatzen dugu udalak ere bide horretan jarraitu behar dutela, eta horregaitik nahi dugu erosketa eta kontratazio publiko berdearen edapena bultzatu. Orain arte hilobek nahiko zerbitzu dauzka horretarako eta zerbitzu hauek nahi ditugu zerbitzu hauek indarra eman. Eskuliburu bat argitaratu genuen, nola txertatu ingurumen irizpide hauek, gero baita erosketa eta kontratazio publiko berdean dituak direnen aholkularitza zerbitzua baita eskaintzen dugu. Plegu modederuak ere baita lortu daitezke eta hor ikusi dezakete udal ezberdinek nola jun txertatzen ingurumen irizpide hauek, ez?